Eguerdion lagunok, atza aurreatu denuen, gaurko eguna bomba bat izango dezala, eta ez ostirala dalako, hori bai, Patri, ostiralak maite ditugu. Bai, maite ditugu asko, eta bomba segatik orduan. Bomba prestatuko ditugula. Zerako sorpresa. Azkenean ez da bomba, bueno, ni beti bombak izan dira, bomba kremasko bete horiek ez da izue, marroiskak izaten direla, holan betiak, bado bestatzu luzenga diena, azukrea gainetik, bombak, luziak, xuxoak, Bilbon brebak. Hori da, ni xuxoak, nik luzeak xuxoa ditu diet beti. Brebak Bilbon brebak. Bueno, horiek ingo ditugu, eta egia esan, han Bizkaian ni beti gozogintza o gozotegietan beti ezagutu izan dudan bizio ero pekatu txiki bada. Bai. Txikia da ondia, Ze badoz batzuk nik, amak eta hartzen ditu nian pasteltxuak, hartzen ditu lan, askotarikoak, ez desberdinak. Eta batzutan esateotzat, hartu bakarrik bombatxuak, ze horre die, lehen hau desagertzen dinak, horrek txikitsua die, baina zuk hartzen bozu bomba haundixak, placer txik, ez da pekatu txikia, pekatu zarra. Haundia. Guk, behitu, non izan zen? Alberto, bai, Madeiran izan ginenean, jatetxe batean, atera ziguten bomba bat, baina betegarria bustanak, inatzo bustanak ingen duen horretan, betegarria gazia zen. Zaukan bustanak, gero bere saltza, holako mahonesatxo bat ikutu pikantearekin, eta gaina, azukre hautza, gainetik botatzen zioten baita. Orduan, ikusten zenuen da, bomba bat, baina, gero, bustanerekin, zora gare. Kontatu gizuen nola inbar dugu, ze hemen ja urduri daude, lantaldekoak daude gaur atakatuta, errazeta betxean inbar duzu, ze benetan merezidu. Lehenbizi, legamia eta ura naziko ditugu, hori gordingo. Irina, azukre alderantzikatua, azukrea eta esnea hautza koporreana gehitu eta horrek nahasten jarriko ditu. Horri pixkanaka ura botatzen joango gara, horreba lortu arte 3 minutuz. Jarraian, gurina botako dugu eta beste 5 minutuz lantzen utziko du. Gero, plastikoarekin estali eta 20 minutuz ontzen ero altzatzen utziko dugu. Jarraian, luzatu ingo dugu eta oskaiura 12 orduz. Behin oskaiutik atara, moztu ingo dugu olako zilindro batekin, eta 2 orduan altzatzen utziko ditugu. Olioa berotzen jarri, eta bertan fregitu ondoren, gordingo ditugu beroko. Eta ero, laranja krema bat ingo diguni, eta horrek eramango duena da, laranja zukua jarriko du lapiko batean, gero gopor batean arrautza gorringoa arrautzekin nahasi, horri azukrea botako diogu, hartu almidoi pixka bat, eta jarriko duguna da berotzen zukua, eta horrekin lodituko dugu, eta gurin pixkatekin bukatuko dugu. Beteko ditugu gure bombak esne gainarekin, gozogile kremarekin, laranja kremarekin, nahi dugunarekin, eta gozatu ingo du. Nik hemen, Patri, gozogile krema behin baino gehiagotan indugu, eta egin dekarri du, ja mauka batean dago. Pentsa igual lehengo pausua zala hori... Probatzen dugu, etxean indut. Egin da dekarri dut, gozogile krema normal bada, Eta hemen bai ezberdin moduan, gero txantille agian, denbora ematen bai, txantille krema pixkat ingo dut, bai, ingo dugu. Eta gero, laranja krema hau bada zerbait berezia. Orduan esan dakoa, hemen ura daukagu, eta legami freskoa 20 gramo bertan. Bototzazu, laranja lore ura, ez da? Errege opilak eramaten dauen... Bai, naztu initzen. Vainillan nazalakoan, vainillan potoa, vainilla likidoa eta bestea berdina die. Ez, baina oso goxuen, mototza ikutu bat berezixa? Bai, eta gaina, laranja sala botan egon baita. Orduan da niko, laranja osoa da, esan dezala. Laranja bomba bata. Bai. Bueno, hau, hemen utziko du pixkat, goia, txiki bat usten bai duzu. Pausatzen, noski baietz. Eta hemen daukagu irin indartzua, errezeta hau egiteko irin indartzua behar dugu. Hau da, gluten gehiago daukana. Eta botako ditu hori. Zerbait berria da, honen inguruan gero hitz egingo dugu, ero azukre... Ingo bontxe? Ontxe. Ontxe daukau, azukre alderantzikatua, izena nahiko aldrebesa da, azukreak esaten da den bezala. Erderaz, azukar invertido. Hori, azukar invertido. Azukrea eta esne hautza. Hau, etxean inalda, gero azalduko izu nola iten da. Nik beti erabili izan dut, hau zera, izoskixak eta itxeko, ze onuren artean, bada ez dauela kristalizatzen orduan. Ez ditxu azukriak bagitzue kristalak sortzen ditxula elikagaien barruan, eta izoskixak krematxu hau ataratzeko, azukra hau erabiltzen da. Nik erositxakoa erabili izan dut, Nik ez dut aurkitu inun erosita, interneten sartu nintzen, eta aurkitu nola egin azukre aldaren txekatu. Errezeta pila badu, Eta erabiltzen da ez da inoizuek gaseosa etxean induzuen, gaseosa el tigre. Eta hau dira bi sobre, bat da bikarbonato eta bestea
zait, beste sustantzia, oina ez zaita etortzen. Eta imarra almibar bat, eta almibar hori, bota behar zei aurrena bat, txuria, gero, 50 gradutara utzi ostutzen, eta bestea botatzen zaio, hau, izartxo ona. Eta horrekin lortzen du azukre hau. Eta hau oso ondo, gozogintzan asko erabiltzen da, eta azukrea gutxiago erabiltzeko, ze askoz gehiago gozatzen du, eta... Horea, 130 gehiago gozatzen da, horregatxik gozogintza industrialean batez, pila bat erabiltzen da, kostuen alde be, gehiago gozatzen dagoelako, presixo gutxikin, ez? Azkenean, azukre bat hartu eta oinarri bezala teknikoki sakarosa deitzen dalan, prozesu kimiko horren ondorioz banatu itxen da. Ez, banatu itxen da glukosa eta fruktosa molekuletan. Eta gero, hortik ataraten dan likidua, hori izango zen, hori. Azukre alderantzikatua. Gaur, hitz horrekin etxera joan behar gara, ikasita baiero bai, eta... Bai, gainera, ona da ze, horietarako eta holan, ezetasuna mantentzen dau pila bat, ez diain lehorrak bihurtzen, eta hartzidura bebai haunditxu itxen dau. Beraz, bonbendako, aproposa. Nik egia esan, hau, ataraut, holako gozogintzako liburu preziatua daukat, eta holako, gozotegi batean ziurrenik, horrelako osagaiak aurkeitzea oso erresa dela, eta pila dauzkate eta eskuragarri, guretzako dana holan pixka eta raroa, ez? Eta, esan dakoa, bilatzen dana lortzen da, eta gaina, erosteko aukera badao, baina nire inguruan enuen ez aurkitzen, eta gaina jartzen du, horren errezada etxian egitea, ez dauela merezi. Ez dauela merezi erostea. Zeun zenbat erabili behar duzun, nik azkenean hori, azukrea 150 gramokin, hor daukat, baldeka da bat, ezakit bombak zenbat bomba ingo dituen, alezer ikaso egin badiot, batzuk ingo ditu. Bestela gorde da ingo izoskin bat edo. Hemen, hau, geldituko du, arrautza pare bat botako ditu, bat, eta bigarrena, eta nazten jarritxuko goratu botako dugula ura legamiarekin, eta orain, bi arrautza, barrura, eta irabiatzen jarri dugu, eta gero, behin den hartu duenen, gurina jungo da. Eta igual, bombak honek entzun dituzue edo irakurri dozue supermerkatun baten, batez be, berlinak edo berlindarrak, izenakin. Azkenean, jatorri xaberez bombenaguk, bomba moduan ezaguten ditugun gozo honek, Alemaniako hiriburutik datoz. Eta bertan deitzen ziren Berliner Pfannkuchen izenakin ezagutzen ziren. Beraz... Nola? Berliner Pfannkuchen. Gracias, itxe datzo. Eta... Ez que, unerdiz, Pfannkuchen. Pfannkuchen. Ez dakit alemanieraz da, bakizu. Nena ezin dugu jakin, Patri. Noski. Eta hortik Austria eta Salzburgora iritsi zienean, hor deitzen zien... A ver, bota. Krapfen. Frapfena, zeinek oso ona, Frapfena. Eta Krapfen nahi dau biribila, esan zazkenean, forma biribila zaukien, eta baina egisa da, kultura eta herrialde pila batetan ditxugula, Euskal Herrixan bombak, Madeiran eta Portugalen bebai oso tipikoak die, Ego Amerikan eta Zentroamerikan bebai oso tipikoak, Venezuelan alegia itxen die, hemen Euskal Herrixan bezala, kremaz beterikoak eta azukrez bilduta. Eta, dauz betegarri desberdinak, batzuk esne gainarrotuakin eitzen daue, beste batzuk saltzeotzie, frutak eta, dauz, Galizialdian xuxas izeneko bomba batzuk dauz, eta horrek die gure bomben berdinak, baina betetzen die sagar karamelizatuarekin eta marrubiekin. Gironan bebai, xuixu dauz, eta Valentzian, xuxu. Esaten dake. Beraz, bombak, xuxuak, xuxasak edo berlindarrak, danak goxuak. Eta dena zer dira? Bomba batzuk. Azkenean izena hortik datorez, oso koipetsua dielako, gorputzean bomba bat bezala jausten dielako, da azkenean kontsumoa noizbehinkakua izan bidala. Ez dala, beti izaten dugun bezala, egunerokotasun bate, jateko lan gozaltzeko egunero, ez da. Baina noizien behin jateko. Nahaztu dira, hemen bota ditugun, osai guztiak, eta orain, gurina gehitu diogo, beste bomba bat. Eta hau ere, hemen utziko dugu dena nahazten. 5-6 bat minutu, hau nahazten denean, plastikoa jarri eta 20 minutuz pausatzen utziko dugu, zegero honekin behar duena da, luzatu egin behar du, kanpoan utziko du, Eta gaina errezetan esaten du, ikusten dugu oso itxaskorra da hola, ze hau paretetatik eta askatu behar da, hemen daukat irin pixka gehiago, irina gehitu.
beldur gabe. Errezeta hondan, baina, zehor askotan, irinaren umelagoa dago, arrautzak handiagoa, txikiagoa dira, hor, bueno, badago aldea dago, orduan behar badu gehiago, pixka gehiago, botatzen jungo gara, paretetatik askatu arte. Eskatzen dutzuna. Hori da. Hemen, laranja zukua. Oso, no? Induguna da. Zukua atera dugu, eta ingo du laranja krema bat. Eta ingo du gozogile krema bat izango esan berdina. Hau da, hemen esnea beharrean, laranja zukua daukagu, eta hemen botako ditugu. Bi arrautza eta arrautza gorringo bat. Hori, nahaztuko dugu azukrearekin, hartu almidoi pixka batekin, eta gero hemen, hau, berotzen jarriko du, botako dugu, nahaziko dugu, eta bukaeran gurina dena botako diogu, eta gure laranja krema ero, egin da izango du. Eta txantili krema bebai erabili biozu, ez da? Bai, kontua da bakizu, esne gaina arrotzeko hotza behar duela, eta osgaioan daukat. Orduan gero, momentuan, esan dakoa, denboraren arabera, zuen aurrean arrotuko dut, ez daukala inungo misteriorik, mauka batean jarriko dut, abeteko itxu. Bueno, txantili krema, azkenean da krema azukreduna arrotuta, ez dauka, misterio hondirik, txantili herrian jaixo zan, Frantzian, eta bertan asmatu zauen François Batelek, 17. mendian, eta gizon hau zan, txantilin zauen Gazteluko hotelan zuzendarixa. Orduan, han hasi ziren erabiltzen, eta gaur egunera arte. Egisa da, txantilia itxenbozue etxian, batez bezauka zerikusirik industrialakonek botietan eta saltze dituzten horrek esne gainarratuak edo txantiliek, edo etxean itxen duzun batek, ez? Testuran, zaporian, azukreko puruan, da danian. Baina etxean itxen bozue, saiatu inbizarie, momentuan itxen, jan baino lehen. Hau da, ez da gauza bat, egun batetik bestela ondo irauten dauena. Orduan, momentuan inbietxo zue, marrubi batzukin, edo fruta batekin, edo tarta bat olan laguntzeko, momentuan egin, auki hotza krema oskailuan, eta momentuan azukre apurtxo batekin, ez da? Tintau. Eta vainilla, alba da. Txantiliari vainilla, hombre, oberena, vainilla adar bat hartuta bere barruko aleak eta botatzea da. Espaldin badukazue, hartzen duzu eta horrelako vainilla likidoa erabili, ero vainilla azukrea, ero aukera pila dauzkazue, eta horrekin. Txantile batek, bada vainilla, holako arrautzesnea bezala, ez? Pinporta beltzoiek ikustea oso ikusgarria da, eta nabaritzen da, Bai. Ezu, probatu duzu Bienako kafea? Bienako kafea? Ez, zer dauka Bienako kafea? Bienako kafeak daukana da, funtsesko zai bezala txantilia, eta bertan itxen da, kafea holan bero-berua, gero txantili krema holan gainetik, estaltzeko kafea, eta gainean kakao hautza. Hau da, tiramisu baten jartotza zuen, txarra. Oso txarra. Eta hori kafe gabe ere gozua. Ziur baiet. Baina, kafeakin be, gero, kafesni hartu biharrian, kafea eta txantila hor, ez da bat betxarte egon bier. Ni hemen jarraitzen dute, honekin burrukan, egia da etxean, egin nuen froga, eta horremeste irin ezidan hartu, baina esan dakoa, zetasun gehiago izango txorien enero, horra idala, pixkana nik uste du ja, hau azkena izango dela, eta gero, hori, plastikoa, 20 minutu hemen, eta jarrituko du. Bien bitartean jarri dut berotzen gure zukua, hemen daukat nazketa, eta botako du, eta loditu ingo zaigu gure laranja zuku o laranja krema. Bakitzu Miramoneko mikroklimak eta. Bai, euskalo zuenean gaur euria, eguzkia, zer daukazuen. Guk daukaguna daukagu. Eta zigorrek gaur bombak prestatu ditxunez, gue bai, bomben inguruan ingo berba, eta zein da bomba ospetsuena? Kin Afrika. Bomba! Zuguri zu jaio zinen hori eta zan? Ene, util, 2000 urtien izen zanta. 2000, ez talde no? Ez, 2000 urtean. Bomba abestixa, atala zaben King Afrikak, eta udako abestixa izan zan. Lehen egoten zan, ez? Udako abestiak. Hori gaur egun ez da egiten? Ez dut pentsaten. Lehen egoten ziren Caribe 2000 mix CD-a, ez? Eta hor egoten ziren horrek abesti, danak. Eta ni bakitzun nun jarraitzoten entzuten horrek? No. Eskontzatan eta jendiak jarraitze itxu, horako gure nerabezaroko abestixak eta, gaztia gineneko abestixak, gogoratzeko. Eta dantzatze itxuzo, Patri?
Nik noski. Bomba... Hori kasi nabe nik zezan. Mugimendu zentsuala. Hola nintzen dago atzeko gure zuzendariak guk zehose dantzatzeko, baina... Egia da, nik, Kin Afrikari, bera bomba izen hori zetorren bera nola zegoen, hori ikusgarria zegoen tipo hori. Ondia. Nik bomba asko jaten zitxun hori. Ez dakit bomba asko. Bai, zure gainera eroriko bazan, azte bomba, baita ere. Handia zan. Handia zan. Baina, bueno, bai, paregarria zan. Baina, historia markadu nola baitz. Bai, hori da. Eta ETBek bere historian bai, bomba batzuk izan ditu. Bai, ze bombari... Bueno, bomba, meme, holan, ETBko historia markada ben, anekdota bitxiak eta parregarriak. Adibidez? Adibidez, Faktor Humano saioan, 2002an, horatara zan gizona. Horko bomba, horko memea. Aiketeko momo, aiketeko momo. Hori gero ikusita daukat, Keteko meltxitxingorri. Hori izan zen, horko holan, ETBko bomba bat, beste bat. Jarraio, nik... Beste bomba bat izen zen, Inigo Agirre kasetarixak, zauen, gizon batei holan elkarrizketa bat itxen. Eta, erreka, ez dakizu, behitxu, txori bat! Hori bai tipikoa. Bai. Eta nik WhatsApp aplikazioan mobilen, sticker bezala daukaten, Julen Eslagonan, ordu txikitan saioko parte hartzean, earra! Letxu, eta errata... Membrillu, Gero, elkarrizketa baten eroak hartu da, oin, kusto musik. Nausixa da. Nausixa da, eta barre batzuk, arpegi iguela duke, gusten da, holan. Ezagutuko zinon. Nik, Patri irakutzi dut, honen ningun aintzi behar genuen, eta irakutzi dut, hola Sagastinen, elkarrizketa, gaztainazpi egin ziela. Enauko ikusitxa hori. Haria brutala, tipuan, ardera, ziken dio, ya llega el día de la gran final, azten da gaztainazpi. Ya ha llegado al final y, ¿cómo has entrenado? Bueno, he hecho un poco socasalto, vuelta a monte, y... ¡Jaula, hostia! Etzatatzen bestia, lurretik, gaztainazpi barreska, eta, venga, perrio da, oingo bai. Bota itxugu parre batzuk hemen, talien nik enaukan bidixua ikusitxa Julenek, bezta? Julenek, ez da, hori gure kuadrillan, nik uste kuadriako afariak egiten ditugunean, beti jartzen duen bideotako bada. Beti jartzen du, eta barratze botatzen ditu, esan autentikoa, eta bata zein beste, gaztainazpi, lurretik ezin elkarrizketa, Baina naturala eta ona, benetan ona. Bueno, lo ditu gure, krema, eta hemen, irabia gaiuarekin, emate hobe da, baina, dena hobeto batzen du, baina askar ematen badiogu. Adaskarekin, gure gozogile krema, laranja gozogile krema, egin da egon gozan. Orduan. Oso, no? Eragio mutila horreko da... Aspaldi ez ginula besten. Ez, aspaldi ez. Bomba! Un movimiento sensual, bomba! Hau da, oso parregarria, juten esanean, da guk, egiten genuen nik, gozo gintza egiten nuen, da etortzen zan gaztetxoan erabat ikasi ez zuela nahi, eta lan egite da. Bueltak emotean beti eskerretara, Ez eman ez da nahi gabe, eskumatara bat eman, da, gero, ikusten zenuen niken. Txantxa botatzen. Berrezeta bat, ez bakarrik eskubitara egin behar da. Zegati. Zegero froga egiten duzu etxean. Egiten duzu eskerreta, ez da zer gertatzen. Eta ikusten diozu ala bera, eta zer ibiliza, eskerretara eskumatara. Ostra, nire esango nuk eskumatara. Esango gaiztua. Ze monstu egiten da, benetan monstu egiten dala, eta bai, ez ni tartean egon da, nao. Nik osteleitza eskolan dena ez dizute erakusten. Egin dotzu esuri. Eta olako ino zentara, guri, saiatu dira batzu sartzen, olakoen bat entzun dut, baina gero egizan, ez daukala zekusi. Nere insostien bat, lanien ninguela hau da baten kamarera moruen, eta joan nintzen horrek kaskuak eramaten, hau da, erdo botillak, eta, honai botillak. Eta, kontenera botaten hor nik kontzentrauta, 18-19 urtekin. Ume bat. Duela 3 urte. Edo 13. Eta gizon batek esan zoztan,
jo, kontuz, apurtzen badi estabe kontatzen, eta multa jarrikotzue. Eta nik hartu noren olako larrialdi bat, eta nik zerixo, eta tipo, bai, ez dakiz, eta hartu noren jarri nagoen aurpegixakin, zuzan, broma da, lan, eska, betxo. Ze gaiztu da, jende. Bueno, inuxentiagu bai. Patri, honi beste 10 minutu utziko dio hemen pausatzen. Eta gero ingo duena, irina hemen pixo zabalduko du, holako sukaldeko paper gainean irekiko dugu, eta 12 orduan oskaioan egon behar da. Ba, egizuek guk 12 ordu horiek aurreratuko ditugula, eta gero jarraituko dugula. Baina, bueno, uz dezagun pausu egiten, hau pixka jasoko dugu, laren jazuko hau krema ere gordeko dugu, ero utziko dugu ostutzen oskaioan, eta gero, bueno, jarraituko dugu, txantille krema behin beharko dut, eta holako gauzek. Ondo. Zeran doia ore. Kaixo. Ba, hementxe. Atala dugu ya. Zan dakoa, 20 minutu. Hemen, irin pixka bat. Kolore politxa dauka, Bai. Kerkako. Horeak. Austu nuen nik. Bueno. Parkatu berda, oso kolore. Ez, urdinak ondo itxen duzu, baina. Bai, bueno, jarraitu errezetakin mutin. Bai. Bueno, errezeta. Hemen. Orea, eta ingo duguna da, 2 zentimetroko lodieran gutxi gora bera, lusatuko dugu, eta honek egia da, gaur egun hori bilatzen dira, hartzitze luzeak, eta oberena izango zen, oskailuan 12 ordu. 12 oso bat. Gau oso bat. Ez da zetan horren beste utzi behar, gutxiagokin eikua da, baina baien behar dana, utzi pixkat, altzatzen. Ez da asko oskaioan badago gutxi altzatuko da, eta gero hala ere, ez da gehiagi altzatzen, ez da hori bat olan hartuta, holako ogi baten bezala ingo zaiguna. Orduan, hau, plastikoarekin jarriko genuke, eta oskaiura eramango genuke. Eta, emaitza, izango zen, hau. Zuretzako, Patri? Eskerrik asko, hau gero etxera eramangot, ez? Etxera eramateko, negozu, bitu. Hola naukibiko eta autobusian, ezin ja SB jarri gainen, da SB. Bueno, izoz gaioan sartzen baduzu, gero gogortuta, frisbee bat erango. Getxora altzen danerako, baina. Getxora altzen danerako, baina. Hori bai. Eta gero, orain bai, behin, 12 ordu pasadienean, hartu behar dugu, edalontzi bat, izaten mozu alako moldeak, pasta mostekoa, hartuko dugu. Ustairen bat, edo. Eta tamaina ezberdinekoak. Hemen ikustu duzu, ja pixat altzatu dala. Orduan, moztu. Txona. Eta gure bombatxuak. Pare bat ordu utziko du altzatzen. Tamaina ezberdinekoak. Eta Patri, zu hasi baino lehena. Moztuko du dena, eta geratzen dien iskinak landu berriro luzatu, eta horiek ere barrura. Hemen ez da botatzen, ezer. Ez da isera SB sobrau da. Ezer. Bombak ziur nau gaur ez diela sobrauko. Ez dakit norbaitek intentzioa daukan etxera eramateko, baina uste dut ez dagoela aukerarik be izango. Eta bombak ez die, baina Marokon ikusi dozu lurrikara bat egon dela. Bai, izan zen, iaz, bai. Bai, eta horrek utzi dago herrialdia guzti suntxituta, eta ostala ditza be bai, holan egoera oso larrixan. Berez, han geratu dan egoedia, hor jasaten dauen zergak, eta egondan gauzia, azkenen 140ak itxin bidauela. Batzuk itxoiten da biz. Ostalaitzakoak, bai. Eta estimatzen da itxiko da bela Marokoko 140ak tabernak, bukatzen danean Afrikako futbol txapelketa bolikostakoa. Hau da, amaitxuta da, beraz hor egongo die izteko prozesu horretan. Zezaten da, karo, hor badauz kafe hartzeko adibidez, kafetegixak, eta dauz kafe postuak, kalekuak. Claro, zerga desberdinak eta erregulazio desberdinak dauzkie. Orduan, jendiak nahi xau dau, kalien hartzia, hor kaleko postutan, edo etxien, kafea, orduan, taberna eta kafetegi asko, izten da bizela. Eta, gauzak holan da bizenez, gobernuai da, kexatzen da biz. Normala. Bai, normala da. Normala da, ez dakiz zeu ingo dauen, baina azkenean da, eren bat baino geixauk iztia. Imagina Euskal Herrian pasako bazan, ez? Orduan, iraultza. Euskal Herrian gertatuko bazan, iraultza. Hori da. Euskal Herrian bat hori iraultza baita, hor, entzuko zenuten, herriko merkatuetan da, aste batzuk eta badi, eta gaina, San Blasak izan ziren, etorri zitzaidan bat horren inguruan esaten, nola, bakizu, normalen herriko azoketan, hor postuetan egoten dienak, gehienak izaten dira, baserritarrak,
asko, bereitako asko jubilatuta daudenak, eta, karo, hasi dira, honek, laguntzak entzen, beraien babes sozialeko laguntzak entzen baserritarroiei ero, postuan, karo, lanian edalako, eta beraiek berez ezin duten lanik egin, eta jendea zago, ez, lauletxuga saltzeagatik eta irukipula, ez, ontara iritsi behar gara, ze, karo, ezin dituzte postuetara jute maire, isuna jartzen dizkiete. Eta beraien seguridade sozialeko laguntzero kendu egiten diete, ez? Kobratzen dutena. Zer lanean ari dira, baina lana da, hori lana da, hastian egun batean herriko azokara joan eta ez dakit letxuga batzuk eta saltzen ibiltzea. Hombre, lana badauka. Bai, lana badauka, baina mantentzen dituzte, horiek ez badaude, merkatuak, herriko merkatu txiki horiek, bai, zeo asmatuko dago ez? Zerbait egin barko da, hor zerbait egin barko da. Bai, zekero dau jende asko bai, bueno, jubilauta ez dagoena da bere zergak eta ordaintzen ditxuna, orduan horrek bezango dago, jo, nahi barkatzotzazu da, neri ez? Bai, baina, bueno, ez dakit barkatu, baina esaten da. Bueno, hor zerbait, kontua da, irtenbide bat topatu behar zaiola kontu honi, eta lehen bailen, azkenean, pena da, benetan. Bai. Hau, oin, berez izango zen berriro luzatu, eta mendik moztu berriro, eta utzi hauek, esan dakoa, altzatzen. Beti bezala, guk pausu hori aurratu dugu, eta hemen dauzkago batzu, ja, 2 ordu egon direnak kanpoan, askatzen eta horri bili naiz, eta bizkat ez da, polita, baina, bueno, orain, lehen esan duguna, ez? Hain fama txarra bizkat dute, hauek frigitua juten direlako, ez? Bai. Orduan guk oin, hemen, ekilore oliba jarriko dugu, eta frigitzen jungo gara gure bombak. Kontua da hemen, temperatura olibana oso garrantzitsu da. 3 minutu alde batetik, 3 minutu bestetik. Bigunegia, nahi dut esan, sua bajuegia baldin badaukagu, ingo dutena da, olio gehiago zurgatu eta pisutxua bilakatuko dira. Baina, sua fuertegi baldin badaukagu, ingo dutena da, kanpotik adin gorrituko dira eta barrena gordina datuko zaigu. Orduan puntua, hori, betiko, 160 gradu inguru, eta behin aurrenakoak, igual, segundu aterako, baina temperatura horrekin, honekoin, pustingo zien, eta gero, betegarria, hemen dauko, laranja krema listo, eta hor, gozogia krema. Oso, no? Ta honek, harinagoak jendeak nahi badagoin, labian itxeko aukeria badao? Bai, nik uste, labian itxen dienak, zior banao, nik ez ditute inoiz labian, hemen gogoratzen ez, txorienen, bombak behin ditugu bakarrik, eta horazio txazinak egin zituen, eta goratzen naiz frigituak egin genituela, ze gainera hauek, bueno, badukate ez, dizdira hori, brillo hori, eta ez, koipetxu esan dezagun dizdira hori, eta... Igual holan, sprayren batekin olixua botata labar sartuta. Bai, baina, bueno, ez berdina izango zen, labean erretzea ez da berdina, baina, bueno, suposatzen dut. Goxuak ziur, ze horia eta oinarrixa goxua dau, baina frikitzen baditzugu, bueno, askoz behonagoa. Lehen... Eta ez da, kontua da, 6 ez ditugula jan behar, Patri, lehen esan duzu. Hori da, bakarra. Batek esaten da bendik, edo bai. Alez, ez. Ezin da, ez da aukera bat. Bueno, eta lehen, bakabizen, merkatu iguruz da berbaitzen. Ni bitxartean arrotu egin bitxo, hemen. Bai. Goratu naiz, txantilla utzi dut hor. Ez nega gaina, hemen dago, pixkat iluna dago, vainilla likidoa botari dalako, eta ordan ilun xeagoa dago. Vainilla edo laranja lore gura? Ez, kasu hondan, honi, vainilla botari. Patre, mesedez. Eta azukrea dutza botari, hobeto disolbatzen dalako. Osondo. Bueno, Bartzelonan bebai, merkatuetan eta arazo badaukie, azkenean, badabiz bilatzen, merkatarixak, postuetan jarteko 10 herri desberdinetan, edo 10 merkatu desberdinetan. Azkenengo 20 urtietan, 2000 postu galdu die, 2000 postu itxin die, 2000. Katalunia osoan. Ez, Bartzelonan. Bartzelonan bakarrik. Bai, Bartzelonan bakarrik. Orduan, tetxo hau, bokeria, hau izango daulako merkaturik, ez dakit famatuena, edo bisita gehiago, izaten dituena. Bai, baina horbe, 20 postu itxitxa dauz. Orduan, asko izaten dielako, turistak eta joeten diela, ez dakit, sukuak eskatzera, tabernak eta egoten diela, baina ez dakit, oi asko papar bat erostera, edo txerri masaiak erostera, edo porru batzuk hartzera, ez? Orduan, dauz aputxo bat postuak da larrituta,
Zebai, turismoakin pasatzen da, hori Bilboko merkatuan bai pasatzen da, ez? Erdixa postuak dira, beste erditxa edo, erena edo tabernetan turista pila bat, baina bestia, mantentzen da ondeokan herriko jendiekin eta joaten da, dauka, ez dakit, bertako ikutu hori, ez? Baina bai, pena bat. Kontua da gure merkatuetara, gero eta gehiago hurbildu bar garela, eta lehen sektoreari erpultzaka ematen diogun, txantilla oraindik ez dago, baina, nik uste dut honek temperatura hartu duela, eta, oin jetxingo dut, ja hartu dut temperatura, eta oin garrantzitsua da, zu ertain batean, esan dakoa, 3 minutu, eta honek puztu inbardie, eta ero, buelta, atrako ditugu, batzuk atatzen dituzte ja azukretara, eta hor, txupatuz eta azukrea, baina nik uste dut, betegarri honekin, azukrea desente izango dula. Baten bat azukreak enbe. Asamblea ingo dugu. Utzi guzue guri hau frigitzen, eta ero asamblea ingo dugu. Ze gainera, gaurko saioa gozo kontuekin jarraitzen du. Beraz, gozo faltan ez gara geratuko hor. Perez Patri, honek ostutzen utzi beharko zien pixka bat. Ostutzen ondo hotzak. Orduan, ez nahi dut esan, esne gainakin nahi bazen duen, esne gainakin ezin dizut bete. Bai, ze urtu ingo da, ez? Urtu ingo da. Orduan, kremadunak, ez daukat inungo arazorik itxeko. Esne gaina holan, aurra zuzenean, eta gero satitxo bat hartu. Bai? Estrategia. Bale, bi ingo itxu kremadak, hemen komedia pixka dagoa zabaldu holan, tak. Bai? Eta honi ere, holan pixka zabaldu. Eta beste bi larainak ingo itxu, bale? Horren bi krema, bi laraina. Holan, hartu. Itxura ederra dukia. Ini riparrein, barrein hor. Eta honei hori, ez? Azukre hautza jarri betzazu gainetik? Azukre hautza gainetik, ni, txokolatea barik, azukre hautza politxa datzen dira. Honi, ondo beteta doa hau, Honi niretako. Bai, zikinungo za, Ez, nik nahi xatot gainera gozogien krema. Bai, Bai. Baina hau janda gero, bak usin berdan patri, ez? Kirola? Ez. Siesta. Un poco socasalto, vuelta a monte, luego correr. Hemen dauzkazue gure bomba beteak. Earra. Beteen ari, hala, raka. Hau, zer, ogitarteko bat izango basa moduan? Anik laraina daun hartuko bat. Oso, goxua. Ke ba, txarra. Alberto Eskerrak dietan hasi zabela. Bitu txarri bat ematen dago, sagarra hor, aguan. Ontxe, gozo batetik bezera. Eta nik sagartarta, azkarrak ingo itxut. Eta esan dut zigor, askar pitzen dila honek tartak. Labien bai, 20 minutu eramaten da biela, baina, berez prestakuntza da simplea. Hau da, eguneko menuan gehien egiten den tartetakoa. Bai? Bai. Erreza dalako. Bai, azkenean, ataletan ningo oso, baina guk lan hartu eta luzeak egiten genituen da. Karo, eta gero zerbitzatzeko garaian. Eta moztu, holako ataletan, eta merkia, erreza eta goxua. Hori da garrantzitsua. Hori da. Faltatzen dugu jakitea nola egiten dan. Oin kontoko txut. Ez dakit zenbat ardauko duten geixau itxen edo kontatzen. Eiten. Ordoia. Lehenengo ingou, ostoria zabaldu, zatitan moztu, eta gurina eta mertxika marmelada nahasi. Horrekin igurtziko dugu ostorea, bertan sagarra xaflatan, azukria, eta 20 minutu 200 gradutera. Atara, eta jan. Hori da garrantzitsuena. Beraz, hementsa daukau, sagarra. Hau da, nik egiten nuen errezeta baina errexago orain dizen. Guk, behintzat, erdian, gurina eta murtxika mermelada barik, erdian gozogile krema jartzen zen, mauka batekin. Gero horren gainean sagarrak, azukre pixka bat, eta labera. Eta gero, ateratzean marmelada batekin, erolan brillo pixka eman, eta listo. Baina, hau da oraindik, errexago oraindik, eta ez duzue, egiten bai duzue bombak, gozogile krema ingo duzue. Horten, gozogile krema izan ez gero, ze laraina krema azpien jarrita ere nik uste gozo. Bai, izan da,
Izan da bai, da, egisa da zuk lehengo bombak indituzulako. Baina, hau, zera, etxien aukitxa, holan, hori, azkenengo momentuan norbait jatorra bisitan da, postre bate gure zula itxia, oso ondo geratzen da. Orduan, zagarra ikendu otzagu, bueno, bisotza, eta ontxe, xafla finetan moztuko. Guk ikongo itxugu 2 edo 3. Oso, no? Bueno, sagartarta nik uste dut mundu guztian jaten dan, mundu guztian ez da, baina Europan behintzat asko jaten dan zerbait, eta ia da, lehen idatzi honena, erresuma batuko Richard Hirugarrenaren sukaldarian errezeta batean da ona, lehengo aldia, nik ez da inola ez dioten deitu Richard Hirugarrena tarta. Zeolako ezen bada dauzkagu, ez? Gertatzen da. Ez dakiz ze konderen izena dartzen dute, eta nik hor imaginatzen dut, kondea bera sukaldean etzala ibiliko, eta bere errezeta etzala izango. Izango zen, bere sukaldariena, ero. Bueno, hemen esaten da, egia da, Richard Hirugarrenen sukaldaria 1380 urtean, horra agertzen da, nola, tarta bat egiten zuen, izena deitu zioten, tarti inaplish. Tarti inaplish. Inaplish. Hau da, tarta? Zagarretan, eta, bueno, baina zagarretaz aparte, udarea, pikuak, eta... Hau esan tarta, zagartarta, askarra eta erresa. Ez. Horre, matzak behar botatzen zizkioten, da gauza pila botatzen zizkioten, da, bueno, esan tarta, bueno, gara hartan izango zen seguruenik gutitzi bat, Gaur egun ere, gutitzi bat. Betxo, hementxik, ostoria, badau 3 zatita nolan banatuta, gero erresa boitxeko mosketia, eta, bai, zalantza aukidea zela. Justen nahi, nola, a ber, hau netzako berria da, nola egiten nahi zen dau. Koiarakada bat, bakoitzan, oinarri izan, hau gero ez dakit, denbora gehiagoen nahi badozu eman, hori, gozogile krema bat, gero arrautzakin margotu, gero ez dakit ze, baina guk erresaldera eta askaraldera joko dugu. Beraz, gurina urtua mertxika marmeladakin, bisak nahasi, hau, oinarri bezala jarri, eta gero ingo duguna da, sagarra gainean. Hau, sagarra gainean, oso ondo, eta azukria. Oso ondo. Honek ez dauka gehiago. Gero, azukria gehiago jarriko dugu edo marmelada gehiago jarriko zerbitzatzeko garaian dizdiratxu egoteko. Eta politxaua. Baina, jazta, listo. Bueno, guk tatin tarta hemen itzein dugu tatin tartan inguruan, da hor bakio frantziatik datorrela, baina lehen idatzia frantzian zagar tarta baten inguruan, dira zagar turteak, turteak deitzen ziren, da die zagar opilak bezalakoak izango ziren. Gero horre herberetan Apfelhart dago, holako zagar tarta bat, Alemanian Apfelstrudel, Apfelstrudena nik egitean nahi du berriro. Uste dut behin nina daukagula txorienen, baina berriro egiten animatzuko nintzateke. Eta gero, estatu batuetan dago Apple Pie. Hor, pelikulat, Apple Pie ez egon pelikula, zer zan? Pelikulat ez zan? Esan mindatzen abestixa baina, abestixa Cherry Pie. Cherry Pie. Guarrant, Cherry Pie. Vale, ez. You're my Cherry Pie. Ez da kesu zenan? Bueno, Apple Pie da azkenia, izolako osteo... No kabestan du hori, Benito Lertxundik ez. Benito Lertxundik ez. Vale, ez que no, galdutan. Bueno, azkenean, orea euskor bat, gero zagar betegarri bat egiten zaiona, eta gero berriro estaltzen dana. Eta, bueno, hau bestea holandarra da, orea azpian, gero betegarrian, kasu hontan ere, pikuak eta horrela erabiltzen dira, eta gero gai, orearekin olako laukiak egiten da, nola, gerezi tarta... Hori da Cherry Pie abestixana. Gerezina? Txerria gerezi dira. Ez, eta tomate txikixak besta. Honek, zagar tartak azukria gainean, 20 minutu 200 gradutara, eta segitxuan gatoz, hau ina duenean. Eta bitxartian, horrek zagar pusketa jango itxugu, ez da? Bai, zerbait osasuntzu ere jango dugu. Gozo eta gozo artean, prest ikusten zaitxu gaina. Ni hemen maukarekin presuk esan dizu, ez ne gaina lehen hor sobratu bat zaizu pixkatea. Zuk esan sobra binda, bombatan ez dugu jarriko, berez, hemen txe, eta izango zundik noiz. Oin, zerra izara, marmelada,
marmelada jartzen, apurtxo bat. Zein da ditza marmelada? Igurtzen. Igurtzi egingo digu marmelada pixka bat, honekin brillo emango diogu. Ez da botatzen. Igurtzi ingo digu gainetik. Margotza. Bai, kaso ondan margotzen izango zen. Eta, honek osatziaz aparte, brillo polit bat ematen dio, jatetxetan da guk, mermelada ez erabiltzeko egiten da, jalea, sagar jalea bat. Hori nola egiten da? Zuritu egiten genituen sagar guztiak, ero tartan jartzeko, jarri alda zurituta, zuritu gabe, eta azal horiek gero azukrearekin eta irakin egiten genituen, nola nahi duzu? Nun nahi duzu? Erdian. Erdian? Pixka bat, puntuak... Ez, holan. Zelan? Holan borobiloak? Holaxe, beitu. Oien, ematen da horrek bufetetako postreak. Bueno, txon, sagar azal horiek irekin iten, eta horrek bere, botatzen du bere pektina eta hori, eta iten du loditu iten da, eta ero brilla emateko hori erabiltzen. Bitu. Bai, holan, bai. Eta holan, marmelada esan edabile behar, baina, jodia, artela. Dotoria, hemen faltagako letra bat edo soleko ikurra edo. Zein nahi duzu? Soleko ikurra, venga. Zein da sol? Bueno, hori ez da sol, baina, bueno. Nik musika ez dut eman sekula, Patri. Hemen gure sagar tartazkarrak. Eta askar jango itxugunak bai. Bai, espada, nondi, erditik? Venga, erditik. Xe ona. Ze, venga, nik hartu gota. Ez ne gainatu da juntza esku hor, hartu da. Xe ona. Horrela, ostiral bat, aste bat bukatzea merezi du. Gozo, gozatzen, eta bi errezeta, bueno, errezati azkenen. Holan, ondo bukatu dugu, asteburua ondo pasam, eta astelenean, bueltan gaz, astelen, veganoekin. Agur!